Hor den julen peleaziek ingutik hor egun Euskal Herriko laboantxak hanbeak egun aldi bat antolatu behitu transmisioniaz. Eta hik Sabrina Larzabalekin etxalte bat hartu duzie lo hitzunen, dila urte bat hor den hasteko halduka etxaltia prezentatzen. Guk hartu dugun etxaldian badira 15 hektara lur, heietan 8 hektara hartua sojak eta meteilak egiteko, eta beste 7 hektara pentsiak dira ahateak alatzeko. Horek lurrendako, gio badira bastimanda frango, bada galkatzeko leku bat, bada alimenta fabrikatzeko beste bastimanda bat, eta gio bada laboratuar bat gure mozkinak ahateak hiltzeko, mozkinak transformatzeko eta susunian txaltzeko. Eta sumat ahate baduzie? Bez guk urtean 2000 ahate iten ditugu, 1000 bakotsak, eta dena salmenta zuzenian. Eta aipatzen ahaldeiku kamini bat ebilbidia instalatu beno lehen? Nik egin dut baso orokor bat eta han etxeparen bai honan. Basoen ondutik BTS bat, laboan txan, produksio animal, aprendizuan. Hain ondutik izaniz bost urtez enseminator behi askuntzan. Gio berriz iniz eskualerirat, urdin erbeko ardi zentrona izan aniz lanean urte pare bat zuez. Eta bai plantatu berrianiz joan den utxailian. Eta zerrek daik inbea eman ahatekin plantatziak? Orokorki laborantza atipitatik maite dut. Ez du txantzaukanik aitamek koitea laborantza, behaz beti gogori izan dut laborantzan noizbait plantatzia enekondu. Bon, egun gertatzen da Sabrina ikilan. Eta geho kriasera arraza ahate saliori maite baitut eta arraza polita baita lantzekoa iduitzen zaut. Bada zerrekin arraza horrek ilan. Kanpoko askuntza era maiten dugu, eta mozkina izigarri fina da, izigarri gustukoa, behaz interesak guzio horrengatik bai plantatian iz. Eta hor, dila bi urte izan behitzen ahate zumait ei, eta hola, ez zutie lotxasi, beldurasi, instalatzia ahatekin. Ez, kontrarioa izan da, zenta ohartu gira punkituak ziren etxaldeak eta aulenak ziren etxaldeak, industrial txailean ziren etxaldeak zirela, azkenean, galkatzeko sala haundiak, hazkuntza ere mu haundiak. Gure sistema horietan nun denak transformatzen ditugun gaurek, gure meneko ari gira, irriskoak tipiago dira, zenta ez dugu bertzen beharrik edo gutiago bertzen beharra dugu, eta gaurek gure autoak iten ditugu, eta saltzeko tenorian gaurek gure presioak optatzen ditugu, behaz, salmenta zuzena da, presio irregular batean, eta sorpresak bat dira beti, mena sorpresak tipiago dira. Behaz, ez dugu beldur handirik ukan, eta kontrarioz, motibatu gaitu, ara, gure sisteman plantatzeko, erakusteko posible dela beste manera batez plantatzea, ate sailean beden, eta irrisku gutia gurek ila. Eta biak plantatu zide, ez dakiat, hatxarretik ideia zinen alkarrekin asoziatzia edo nula egin da hoi alkarlan hoi? Hene gogoetetan nuen pentsatzen horbaitik lan plantatzia egun batez. Astapenean nuen bakarrik plantatu. Mena gertatu da Sabrina ezagutu izana beste etxalde batean. Eta haikilan egon aniz lanian zumaitzu urtez. Eta etxalde hartan plantatzeko gogoa ere izan dugu, mena ez da nahi bezala gertatu. Eta gure harremanak unak baiziren eta lan ere moan ere elgarren beharra baigin nuen, deliberatu dugu biak plantatzia, gaik aina dugu, gaik beti aintzina, semiatian plantatia gira eta mementoan konten gira. Eta hor din, hasi zideraik etxalte txarkatzen alkarrekin plantatzeko, zer ziren amini bat ziren kriterak etxalte baten atzamaiteko? Kriter zomait bat ziren, lehena eta beharrezkoena zen etxe bizitza bat izaitea lekian berian, nik nahi bainuen etxaldean berian bizi, ene familia ikilan. Beste kriterio azkar bat zen, etxaldiak ere mu aski izaitia, etxeko hartuak eta sojak etxetik egin azteko. Eta ber momentuan ere ala lekiak ukaitia, ahateak ala azteko. Hori zen kriterio importantenetan, gio Sabrinak ere bazietan bestandana bere kriterioak, eta gero ondarrian hemen semiatian aski naturalki eginda, zenta lekia untsa prestatzen zen, bastimandak jadanik hor ziren eta pikuan ziren, lur ere muak denak etxaldean ere inguruan ziren, beraz aproposa zen gure etxaldea hemen egiteko eta hala egin dugu.
hor aipatzen tuk lurrak eta hola, nula ebilten da instalatu zidelaik jositutzie, alokatzen tutzie. Ordean, nik esebizitza erosi dut, eta mementuan bastimanda eta lurrak alokatzen ditugu. Jambarrenaren eta Chantalen astapeneko ideia zen lurrak saltzia, behaz gur bildu ginen duela bai bi urte lur zaindiaz, jakiteko hek eta gure plantatzeko mementuan laguntzen algintuzten Jabernaren lurrak erosteko. Eta bon, pixkat eleka ibili onduan onartu dute gure galdea, behaz lur zaindiak istan baten burian lurrak erosiko ditu, eta guk gero lur zaindiari alokatu ditugu erretreta hartio beden. Eta transmisio denboa horrek, zuma denboa iain du. Ez da epe laburrekoa, transmisionia. Gure partetik jadanik urte batez aizan agira gure proiektua paperean emaiten, laborantzak amararik ilan gauzatzen, bankuek ilan mintzatzen, jakiteko posible zenez, horrek urte oso bat hartu du. Itzalde atxaman onduan fite deliberatu dugu hemen plantatuko ginela, mena beste partetik, Jean-Bernard eta Chantalek hek dute gaitzeko lana ere eman, zenta hek bai badu kasik hamar urte ari direla karkuletan transmititzia etxaldia eta etxe bizitza. Jakin behar da bere nahuak ez zutela instalatu nahi. Beraz, hek dute bide handiena egin, zenta bere maitan prestiren etxe bizitza usteko eta etxaldia bera kanpotiar batzuak, zenta ondarrian hori gira, kanpokoak gira, ez gira familiakoak. Beraz, hek egin dute lan handia, gu arribatu gira, eta azkenean, bien artean gauzatu dugu gure proiektua, eta egun untsa martxan da. Eta zer da hietako gogorrena izan be instalazio hortan? Gogorrena izan da, bankuek ilan egin izan dugun, ez dut erren kalapita, mena harreman gogorra. Zaila izan da, zenta bankuak gure proiektuan ez zuen uste gero bat bazenik. Ez zaukun txosa prestatu nahi gure modeloan plantatzeko. Argiki errandauku, modelo erdi industrial batean plantatu bagine, aiziago lagunduko gintuzteketela, behaz, hortan desadostasun handiak ukan ditugu. Horrengatik ere behar izan ditugu gure galduak tipitu, mena ondarrian batailatuz eta batailatuz kausitu dugu gure sos nahi aukaitia, bai ez dut daukute, eta hara, bankuekin lan izan dago gorena bai. Eta justuki sumat investitu duzie? Guk bankuari 340.000 euro galdegin ditugu. Biek? Biek, bai, gaikaindako. Bena bon, subvenzioniak enduz gio, 110.000 euro bakotsak badugu gure buru gainean bankuari itzultzeko. Beaz, kapital frango da, mena laborantza munduan usutan atxamaiten den zerga kapital bat da. Badakiagu etxalte baten transmititzea ezi garri gogor dela gaiza oso pertsonala baita. Eta nik jakin nahi nikak, amini bat ez dakiat legeik ez aiduzien ez edo hola untxajiteko transmititu dienen hartin eta zien hartin, ez ditin ez dakiat sobea impoza zien etxaltin. Ez dugu legerik eman, ez dugu deuze eman Paris behan, baina badugu gure arteko errespetua. Hori da nik uste importantena. Nik Jean-Bernaren laguntza behar dutalaik hua heldu da gogotik. Eta aldre bez, Jean-Bernarek laguntza behar duelaik bere aldetik, nik laguntzen dut albezala. Eta aski naturalki egiten da, mementoan txeurik. Biar ez dakit nola gertatuko da, mena harreman honak ditugu. Elgarren errespetua bada eta hortan untsa martxan da. Eta, bo, irrentzeko, erraiten aldeikuk, amini bat, hia beha zer dien puntu nausiak transmisio bat untsa iganda din. Ez da erretz, zenta berdira gauzak untsa artikulatu, pundu azkarrenetan motibatia berda izan, plantatzen dinak berdu motivazionea anitzukan. Eta ene ustez garrantzitsuena da esperientzia ukaitia egin nahi den azkuntzan. Ez palima da esperientzia pixka bat, izigarrineke izaiten alda, gaitzeko investizamenduak egiten ditugu gure etxaldeetan, gero eta gehiago galdegiten dauzkute zorroztasun neurriak berbaitira errespetatu. Beaz, ez bagira segur kausitzen aldugula denen pagatzia eta gainerat hilabete sarri bat ateratzea berda horri kasu egin. Eta beste partetik, gu gertatu gira Jean-Bernard eta Chantalek ilan, xantza honitzukan dugu, zenta heiek gaia jadanik landia zuten beren baitan, eta aski erreski eta askera naturalki eginda transmisio hori.